Kaixo arratsaldeon, ikusentzule guztioi, gaur Agoitzen gea, Nafarroan, toki eder pilotalekutik, udara CaixaBankeko txapelketa honetan, eta gaurko protagonista berotzen nahi zizkiu, Laister hastekotan, eta bueno, esan urtero legez hemen gabiltzela, aurten gonbidatu gaituzte eta gustoa etortzean herri bada, jende asko etortzea eta bueno, ea gaurre harrematzea jendea eta giro poli bat sortzean partida edar batekin. Eta ne onduen gaur Iera Agirre, txaldeon. Txaldeon oiena. Bai, alaxe da ez, azkenen urte damazkiu hemen Agoitzea etorriz eta oso eskertuta udalari ez. Hasieratik ados pilotekiko erakutsi duen babesa oso nahi izan delako eta batez berdintasun bide hortan mutiekiko ere bai ez. Beti normalen pilotari profesionalakin partekatzen duen jaialdi bat izaten delako eta udalana busto hoxe ez, neska pilotari profesionalak eta gizonezko pilotari profesionalak elkarrekin izatea eta gaurkoan alaxe izanen da ez. Eta bitarten gaina udara CaixaBankeko txapelketako partidu bat ikusteko aukera izango du eta gogoakin ez, ze partidu ikusten duen, lau protagonistan eskutik eta beraien hobena emateko gai dien. Beroak ere eragingo du pixkoa, baina lauek maila ona emateko gai dien. Ikuste hemen etorri den jende haure abaniko gastintzen hasi dela eta berua somatzea eta jokatzeko garaien somauko hori. Bai, azkenen geldik ioteko ere bero dago ez, eta jokatzen hasten zaren azkenen hor pultsazioak iotzen hasten dienen berotasun hori iren aharitu iten da, gaur geldialdi geixo ere inbarko due, ongi hidratatu oso garrantzitsua aurretik eta tarten da ondonen ongi hidratatzea, eta nik uste bero horrek eragin eukiko dula fisikoan ez. Esan behar da, bikote urdinek lehengo hastien eman ziela hasiera latasan, eta bikote gorrien partetik gaur estrenekoz die elkarrekin, bikote berri bat, Ainhoa Ruiz de Infante eta Irati Zabala. Eta ia, zemoz moldatzeien bikote hau, da aurkezpenetan die, aldaregia urdinez Leire Galeanokin batea, eta epaile lanetan Maite Ruiz de Larramendi. Txapa gorri atea da eta aurreneko sakia Ainhoa izango. Zoru hau nahiko bisile da eta Ainhoak gaur sakiekin eman nahiko jo, bere etekin atea nahiko. Bai, ez da pilotaleku erresa jokatzeko ez, etorri ganatan kostain izan zaio horregatik ez, nahiko bixiateatzen da pilota, hemen atzetik pisu hartzen du eta kostaiken dare errestoan ongi aitzea eta esan duzun bezala ez, Ainhoak saketik minen dezake, egi da Leire ere ezkerra izateko lagundu ezakela ez, hor ezker parteatiko beki bateatzeko, baina pisu ere hartzen du ez, eta saketik Ainhoa baki beti mine egiten dula. Hortxe, aurreneko sakia Ainhoan sake oso ona, zazpira asko harri mauta eta Leirek ezin izan du eman. Bai, azteko sake oso na ez, oso arriskutsu da horreinoa, gaina azken aldin esakekine konfiantzakin da bile, ongin hasten dore esakea, batzutan luze, bestetan motzesio eta zabaleare esakatzen zalea da, eta gaur bikote urdineko lanak izanen ditu ez, eta garrantzitsu gaina erresto hori jokun sartu alizateko. Hortxe, Ainhoa berriz sakea, baztertuta bosterditik jaso Leirek, Iratik atzea Leirek goitiken lautar dira, Iratik goitik berriz atzea, Zabalea Leirek, Iratik baztertu, Leirek atzea, Ainhoak bin artea jaso Andreak zabalduz, Ainhoak izuziatzea, Leirek. Irati baztertu pelota, jaso justu, Andreak zabaldu, Ainhoak goleaz,
eta hor pareta sartu zaio. Eskatu indiola uste Leirek, baina pini arten hor gelditu die. Ainhoa sartu, Andrea sartu da, eta azkenien pelota txarra. Bai, bizi sartu da horre bolea hori, azkenen Ainhoa sartzen denen eman iten dio eta bizitasun horrekin min iten do, nik uste egie da, hobea zela igual Leirek atzetik eskatuta, atzetik aurrako pauso hori eman da emateko, baina nik uste eskatu ez diola inez, eta hor joko bizi hortan Andrea sartu dela, eta bueno, tanto ona Ainhoan eskutik. Ainhoak erdiar dira, sakia, jaso, bazartutako pelota jaso Ainhoak, Andreak atzea. Iratik, bazartuz, bostetik. Ezin izendua, Leirek jaso. Bai, ongi sartu da hor ezkerparetan ez, azkenen zai eskutik berak nahi bezalatea, baina bai ezkerpareten itxatxi dela hor bost kuadro hortan, eta Leiren ikuste hor pixkoat azkarregi joan dela pilota horta ez, egoen ikuste pronto nahi tamaina hartu gabe daola, pixkoat boteari edo boteari neurri hartu ezinik hasiera hontan, eta horregatik azkar xamar sartu dio golpea hor. Ainhoak, sakia, buelta hau, Leirek, Iratik, atzea, Leirek, oso atzea, Andrea jokuen, atzeatuz, baztertuta, Iratik jaso, Andreak, bintartea bizi, baztertuta pelota jaso Ainhoak, berriz Andreak, txokoa, Ainhoa jaso, Andreak atzea. Jaso Iratik baztertuko pelota oso zail bat, Andrea jokuen, pareta sartu, jaso Iratik, bi pareta Andreak, eta tanto. Tanto ona Andrean eskutik ez, pilota asko moitzen, hortxe launtzen ez, lau kuadro inguru hortatik bat zabalea, bestea luze, aukera izan donen bi pareta jotzen, eta nik uste tanto osona Andrean eskutik. Baita ikusten bi paretan pelota asko atea da ez, hor etegin atalaiken jokaldi bat izan laikela. Bai, nik horre hoxez, zuk esan duzuna konturatu naiz ez, bi pareta modu klasikoan efektu gabe joateko hor asko atea dela zabalea ez, eta bueno, Ainhoare hortaz konturatzen balin bada ongi botatzen duen jokaldi edare bai, eta mina indezak ere jokaldi horrekin. Ainhoak bintartea txokotik, eta ezin izendu Andreak jaso pelota hori. Baztartu intzaio. Bai, asko sartu da horrezkerparetan ez. Normalen osongi ateratzetio pilota hori, baina horrezkerparetan. Bai, aizai ez, kostatzen hor paretaldien hor bizi atatzen pelota horiek jartzea, Ainhoa hor izan du Andreak ebai, Leirek atzetik ebai, uste hor harrema bezkio minit eguela. Bai, eta batez igual Ainhoan pilotaka da horrek pixkaten gainatzen dula ez, azpitik ematen dio eta horri igual pauso bat atzeago jarri beharra izaten da bestela gainea, etortzen zaizulako pilota. Leire, jaso sake hori, Ainhoa bueltan bizi txokoa eta berriz ere tantoa bere eskutik. Etzen jokaldi erresa hor txokotik txokora hankak pixkoat jarri gabe zeuzkelako, baina ongindako jokaldi ez, eta batez Andrean ikuste ez zuzten harrapatu dula zabaleako bideen. 5-1 Gorriak aurretik. Eta Ainhoa sakea berrize. Seiter dira bazartuta, eta ezin izen du Leirek jaso pelota hori. Ikustea hor jarri ezinek ikuste dugu, ez? Saketatik bueltaten hor Leire. Normalien ezkerteia izin da gaina oso ondo moldatzea, baina pixka kostatzen nahi zaio partidora zera ontan maintzat. Bai, igual azkeneko partidutan bai pixkoa somatzen zaiola, ez? Konfiantza falta pixkoat, ez? Azkenen normalen oso segurua den pilotari da, baina bai azkeneko partidutan bai igual hoxe ez, konfiantza pixkoat falta zaiola batez ere restoan, ez? Segidan sake pare bat sartuta, pixkoat burumakur edo ezin jarriz ikusi izan dulako,
Eta, bueno, binakako txapelketan zehar, arrakala hori etzaio ikusi, ez? Eta egia da, bueno, azken partidu honetan, alde hortan, diguixo da bilela, eta, bueno, azken bakio ez, jaketik erresto hori ezinbestekoa dela, ez? Pilota ibili ahal izateko. Etenaldi eskatu due Urdinek, nik uste ondo etorriko zaiela, 7 bat atzetik jarrita, pixkat partidun sartzen dien berrize. Batipat estrategikoki ez oandiken ez dia askoik moitute ez dut uste beroak esan da izengoanik, baina hoxe. Ez, baina egia da marka asteako zuloa ireki duela, ez? Eta gero hankaz, bueno, beti hanka pixkoat ezkerreko hankakin edo esaten den hasten zala, ez? Azkenen hor 6 tantoko alde hori partidu guztintzear hor oten da, eta, bueno, saiatzen za, baina zuloa demailen izteak omeni dela, ez? Eta nik dute eskatutako atxeden aldi izan dela, pixkoat bikote Urdine animatzen den, eta bat ez errestor eta maleire konfiantza pixkoat hartzen duen. Ainhoa, sakea bazartuta haure zazpira, jaso leirek, Ainhoa ezkerrez zabaltzen hasia, Andreak biziatzea, iratik atzea bazartuz berrize, jaso leirek, bazartuta iratike, jaso pelota hori, Andrea ezkerrez erdi-erdia, ezkerrez Ainhoa txokoa, zabalduz Andreak, Ainhoak bintartea, jaso, hor oso ondo ez, lehen ikusi dugu hor boleakin txokoa minin du, tantua eta berrize hor hueku ikusi du eta ondo aprobetxatu du. Bai, erasokor ikusten da Ainhoa, ez? Bere jokatzeko moduola da, baina konfiantzakin bai, ez? Boleaz eta sartzen ikusten duen seinale konfiantza beten daola, eta pilotai emateko daola, eta hori nagaritzen da, ez? Eta hor pixko bat irristiken ikusi du bikote Urdine edo behintzat Andrea bai, eta komen igual pixko bat hor zapatik pixko bustitzea, zezkenen garrantzitsua da, ez? Bestela alde batea bitzen dienen, beste aldea defenditzeko zaitasunekin ikusio momentu baten. Luz atatako beste sake bat izan du Ainhoak, eta Leire Galeanok ezin izan du bueltatu. Bai, balitek ere, raroa da bestelare horre ezkerrakin. Ezkerra izan da, beste pilota erortze igualtako geixokin aitzea Leire, partidu asko jokatzeko garaie da, denak aiga hemen udan bete-beten atzore partidu eukizun, jaietan bakizu jaialdi asko dela, eta lau pilotarik bete-beten ez, partiduz partidu, eta posible dare hortako geixokin jokatzen ibiltzea. Iratik, gehiagerri arrotu du pelota hori, ezkerrez eta gora juntzaio. Eta bigarren tantua, Urdinen alde, Pita behatzi. Bai, deseroso ez, hasiera honetan lau pilotarek igual Ainhoa bera erosona horra aurretik hartzen dune mineiten, Andrea defentsan nahiko ongi, eta erasoan aukera eukidunen tantomatik ikusi du, baina ez, jarriko tasun pixkoa falta zaio partiduri ez, utxegite desente pilatzen hasi dielako hasiera honetan. Leirek, atzea. Iratik atzera seitik Leirek. Bueltatu, Ainhoak atzea bizi. Ainhoa berriz dejada Andreak bueltatu. Kinu iratirik, iratik dejada mok. Eta hor ez da iritsi Leire dejada horta. Tokitxarrenea ez, nik uste horre bik kubritzeko zeudela, baina hoxe, Andrea txokora joana zen eta, Leire bera zabalxio jarrita zeon eta justu erdiratea da ez, eta beti esateu pilotan saiatzen zala ez, txoko guztik bilatzen, baina inorrez da ontartea botatzen denen ordu txeiten dela tantoa ez, eta oengoan bairatik alaxe lortu. 10 eta 2 Gorriek aurretik,
Ainhoa sakea. Luze beste sake bat, zazpitik jaso Leirek, iratik atzea, baztartuz pelota, jaso Leirek, iratik berriz txokoa, eta hor behera juntzaio Andrei. Arraroa da horre Andreire erori zana ez, azkenen songi altxatzetio pilota hoik eta hor altxatza bakarrik joan den hortan, eta nik uste pixkoat burumako ur momentu honetan bikote urdine ez, horre atxeen aldi hartu dunen saiatu die pixkoat animatzen, tanto bate lortu due, baina hoxe ez, ezin buelta man edo, bueno, hasiera txar horrei ezin buelta man ez dabiltzela eta, bueno, bikote gorri momentu zeroso. Sakea luze, jaso Leirek, Ainhoak zabalduz, jaso Andreak atzea, iratik bueltatu, Leirek atzea, iratik jaso, Andrea txokotik jaso, Ainhoak bizi atzea, jaso Leirek, ezker gantxoz dejada, eta ezin izen du hor ondo aiau Leirek eta tanto eskubizkarri da azken momentun da bera juntzaio. Baina konfiantza gabe ikusten die ez, horre gaina, bueno, garrantzitsu izaten dare elkarrekin hitzeitea, pixkoat animatzea, edo, bueno, bintzat partidun mantentzea, eta hori, bueno, bintzat elkar animoik eman, edo bintzat agindu ez, kantxan barron, eta horre nahiko burumak horrik ikusten dik bikote urdine, eta zaiedare egorai buelta matea, ze bikote gorrike azkenen, bueno, markagaiun 10 toko aldea da honen, gero eta konfiantza gehiokin ingo dituelako jokaldik, eta Ainhoare ikusten da ez, gantxoz hor txokoan ikusten saiatu den hortan ere, bueno, ez du askotan ikusten ez dara Ainhoa gantxoz sartzen, eta ikusten da ez markagaiu alde horrek ematen duen konfiantzakin diar duela bikote gorrik, eta urdinek kontrara eko buruko. Eta teatzen nahi zaizko ez, azkenen jokaldik, eta erasoako frontoia izanik, pixkat ondo etorri zaio. Ia datorren tanto ontan pixkat urdinak alaitze zaizkion, bere joku atatzea dauken da sakea Ainhoa. 6 erditik Leirek jaso, Ainhoak atzea, jaso Leirek, iratik atzea, Leirek jaso, iratik atzea, baztartuz pelota, jaso Leirek, iratik berrize, baztartuz 5 erditik jaso Leirek, iratik atzea berrize, Andreak atzea, Ainhoak ebai, jaso baztarretik, ez. Leire dabil ez, pena, baina konfiantza galduta ikusten dik hor bizpairu pelota joan zaizkio, eta gaur, hor normalen utxeiten ez duen pilotak utxeiten ez, azkenen zabate ohikoa Leire hainbeste utxeiten ikustea, eta gaurkoan ez da bere eune izaten ari ez. Amairu eta 2 markagailun, gorriak aurretik, eta Ainhoa sakea erdi-erdia luze, jaso Leirek. Irati ezkerrez lautik, justu jaso, Andreak atzea, ezkerrez atzea iratike, Leirek atzea iratik bildu, Andrea Laura eta launtzea, baino behera guntzaio, hor moztea jundala ustet, baino gehiagik jetxi eta azpira guntzaio. Bai, launtzea eta barra dauke ez, azkenen laune bain baju ikusten duzunen zuk saiatu barrauk ez hor
launtzen, lanai hartzen, baina egia da, bueno, zai izaten dela ez, bikoteare, ongi ikusten ez duzunen hor, partidu aurrea teatzen saiatze hortan mine itea, eta goengoan, Andreari txapazpira joan zaio. Aina luze, ezkerrez jarri da, erdia jaso Andreak atzea, Irati ezkerrez. Atzea, zabalduz, Leirek. Bueltatu, Iratik, atzea berrize, Leirek. Ainoa, txokoa, bina artean mozuta, Kinu, Andreak, atzea, Iratik atzea eta bazartutako pelota hoi Leirek behera juntzaio. Ondo bazartu du hor Iratik bizi-bizi azpitik eman dio eta Leirek hor ezin du altxa. Bai, baina ezin jarriz ikusten dikukote urdine, ez? Kantxan oso deseroso mugimentuntan ikusten da ez horre zabiltzela ongi. Konfiantza galduta eta leku hartu ezin da bezala. Bai, leku hartu ezin da, ez? Partidu pixka kanpo esango nukenik momentu honetan, eta gorrik, asko ikin gabe, batez pilota ongi jarriz. Bai, bere lana oso txukun iten nahi da gorreiek. Bai, gorri ezin zaie zer esan ez, baina, erreztasunek ematen bikote urdine ez, eta pena da, nik uste, partidu politik ikusteko zentzuko bazeudela, baina, hortarako egia da, betikoa ez, pilotarik bere emai eman behar duela, eta gaur bikote urdine bere maietik berai dela, eta pena da ez. Hortxe dago, Galeano, Leireren aitea gomendiok ematen, ia bikote urdinoi burua altxatzeko modua duen, eta pixkat jokun sartzeien, tanto batzuk eitituen da alaitzeien pixkat. Ongi etorriko zaioa, ez? Azkenen kanpotik pixkoat animo batzuk eta partidu beste modu batea ikusten da eta behar dare bai, ez? Momentu kritikoa da beraientzat eta, ea kanpotik animoak eman da pixkoat partidun sartzen hasten dien. Ainoa sakea. Atzea, sake hoi, bueltatu Leirek, Iratik, Lautik, atzea, Leirek, buelta hau, Iratik, atzea berrize, baztartuz, jaso Leirek. Baztartu du bentzeio Leiretirire, jaso, atzeatuz, Leirek. Baztartu pelota hoi, Lautik jaso ezkerrez Leiratik, Leirek, berriz hor, baztartu da pelota Lautik jaso Iratik, Andreak, binart bizi, berriz Andrea atzea, hortxe txokoa bixi, jaso Iratik, Leirek, atzeatu arrotuz, Iratik, berdin, berriz Leirek, baztartut pelota jaso Iratik, Andreak, Irutik, moztutako pelota jaso Iratik, Andreak, moztu berrize, Ainoak, atzea, baztartu intzaio Leirei, justu txapa gainean, Ainoa dejada, jaso Andreak, Irati ezkerrez, baztartutako pelota, eta hor, ezin izen du eman. Pixka bikote urdinek sinisten duen, ez? Beintza partidu egortu beraien mai eman, berez oso bikote sendo osatzen duet, zulo guztik betetzen dituen bikote bada, ordu, behintzat beraiena ongiten hasten balin badie, horre gorririre zuloa topatzak kostako zaioa, ez? Baina egia da ikusten dela, Ainoak jokun sartzen denen hor mine egiten dula, beste abiadura bat ematen diolako pilotari, baina ea behintzat bikote urdine bere maila eman dezaken urrengo tantotan. Bai, tantotan ikusi du pixkat behintzat ez, berak pelota 90 pixkat hartu duela urdinek, eta beste tanto batzutan holaxe ikusten joan. Andrea, sakea, atza, Iratik, bueltatu, Andrea berriz, okun moztu bilen
eta oso ondo, jetxitago pelota, txapa gainean, tantua Urdinen alde. Bai, oso ongi etxitako pilota izan da ez, hor erantzunik gabe gelditu dena, eta bueno, bien arten pixkanaka partidu sartzen hasten die. Lau eta 15, Andrea sakea, bazartutako pelota jaso iratik, ez hor goiko posturan sartu da bostetik, eta bera juntzaio. Ba, ez dela ongi jarri, ez? Hor ikusten da dena den kargartzen dula eta hanketa jokatu ez gero tira iten dula, ez? Horre posture hortan jarrita zeon irati eta alare berak uste baino gehiago tiatu do pilota horrek. Eta txapazpira joan zaio. Andrea sakea, arrotuko pelota 6an baztartuta, jaso iratik. Andrea atzea eta moztu, txokoa, jaso Ainhoak eta berriz. Bat eta erdia hor bixi atea du Andreak, ezkerretik ezkerrea eta ez da ondo aiatu. Iratik beste tanto bat Urdinentzako. Bueno, eta bintzat markagaiun buskatu urbildu die, ez? 15-2 ginen markagaiun sobrumak hor ikusi ditunen, egia da hor atxerenetxo bat hartu duela eta botilleroare bere lana egin dula eta hor dutik lau tanto erreskan ikia lortu duela eta pixkoat markagaiu urbiltzea. Andrea atzea eta moztu, Ainhoak ebai, txokotik jaso Leirek, Ainhoa ezkerrez atzea bizi, jaso Leirek, Ainhoa ezkerrez berriz, txokotik txokoa, jaso Andreak, iratik, moztu, jaso Andreak, atzea, iratik, arrotuz, atzea, Leirek, bueltatu, iratik, atzea berriz, pelota bazartuz, lautarretik, jaso Leirek, iratik, justu. Bai, hor berak uste baino motzago gelditu zaio pilota hori, ez? Ezabiltzen ikuste kantxara erosoi hartzen ez, batzutan horkitzat hortzen zaioa, beste batzutan gelditu iten da, eko deso eroso da biltze lau piloterik da irristere bai, ez? Iten du lehen esan dipizko bate irristak hor ikusten ginula lur hori, eta guain iratik uste dipizko zapatioik bustitzen ez, tantontan bertan ikusi dulako irristin dula, ez? Bai, pixkat hor tantu moitu horietan asko ikuste dira, hor mugimendutan da, ezinen bezala da bitzela, eta pixkat ondo jartzi joan hankak eta oandik partido ikusteko mogun gehan. Andrea sakea, atzea, bazartuz, jaso iratik, Leire zabaletik ezkerrez, atzea, iratik, buelta hau, Andreak atzeatuta, bizi, zabalea, jaso Leirek, iratik atzea, baztartu intzaio hor Ainhoai, baina jaso ondo, Andreak atzea, boleaz Ainhoak, jaso Andreak, iratik, binartean moztu, jaso Andreak, iratik berriz aukera, moztu berrize, eta hor ja, ezin izindu Andreak, eaman. Bai, ongi moztutako pilota izan da, ez? Hor bixi aurrekoan asko behartu du Andrea eta goengoan ze esanik ez ongi moztu dolako pilota. Eta hor ikusten da, ez? Batez azpitik ematen dioanen pilotarian kata seitun etortzen dela eta hor zailtasun geixo duela jasotzeko. 16-7 Gorreien alde markagailua, Ainhoa sakea. Azpitik, bostaretik, jaso Leirek, Ainhoak, atzea, zabalduz Andreak, iratik, erdia, jaso Leirek.
iratik atzea. Jaso Leirek. Baztertuz. Iratik atzea. Ezkerrez. Andreak. Atzea. Ainoak. Atzeatuz. Leirek. Jaso. Iratik azkarrez. Atzea. Leirek ebai. Baztertuz. Iratik. Andreak atzea. Iratik bizi erderdia. Jaso Andreak atzeatu etorreta. Noa ezkerrez zabaldu. Jaso Andreak. Txokote txokoa. Ainoak Leire jaso. Iratik moztu. Eta hor Leire gaina etorri zaio. Eta ezin izin du. Egan ban. Nik uste horre ongi moitu duela pilota eta defentsa lan hona induela. Baina bine egin nahi dela, edo bine egin nahi dela bat ez bikote gorrian kata jokatzen nahi denen, ez? Horrez zinarri zabil bikote urdine gaine etortzen zaio pilota eta pauso bat atzago jarri beharko lukea, ez? Hor pelotak, bere bidea egiten do eta oso aurren harrapatzen do bikote urdine eta hor zaitasunek gindabile. Mazazpi eta zazpi gorriek aurretik. Ainoa sakea. Zazpira baztertu do pelotoi. Jaso Leirek. Ainoak bizi atzea. Jaso Leirek. Iratik arro atzea. Jaso Leirek. Berriz atzea. Iratik. Leirek. Baztertuz, Ainoak atzea zabalduz. Andreak buelta hau. Leire, Ainoa ezkerretik ezkerrea. Deja da Jaso Leirek berriz atzea Iratik. Eta hor, Andreak atzeak etorri eta bueltan ez da aldatu pelota hori txapagainea. Bai, defentsan da bile bikote urdine ez, eta hemen erasorako pilota lekue dela eta erasoan da bilena bamina hunde egiten dula ez, eta defentsan aldi hori ibiltzea zaie dela, azkenen defentsatik erasora tartekare pasabarko lukea, bestela azkenen defentsan bakarri zaie delako partidu aurrea teatzea ez, naiz eta ongi defenditu. Hor ikuste dugu gaur Ainoa batipat ezkerrekin, hoi baino min gehiago egiten nahi dela ez, hor txokuen utziz da zabalduz da. Konfiantzakin ikustea eta min egiten nahi da. Bai, bixi bat ez, aste azkenen entrenamentu izan ginen, eta ikusi ginen ez, oso bitxi zebikila pilota konfiantzakin dao, eta pilotari bat konfiantzakin daonen azkenen gauzekatea egiten die, eta holaxe da ez, buruz eta ongi zaudenen, eta joku ze bai, gauzek errexago egiten dien sentsazio hori bada eta kantxan transmititzen da, ez? Iratik, irutik zabalduz atzeatu indu eta Leire esku bizkarri da, baino alde egin dio pelota horrek eta zabaldu inda gehiegi frontisea ez da aldatu. Bai, konfiantza gabe da bile ez, azkenen zaie da, hasiera txarra banda partiduri, gero partiduntzearre sentsazioik pilatzea, buelta matea azkenen burukre lan egiten dulako, eta hortik ateatzea zaie izaten da ez, eta hor tarte baten ikuste hobekia dela bikote urdine, baino karo, margenik de ez daukea utxeitek pilatzeko, eta nik uste horren eraine ez, izan dela pixka bat. Hortxe, sake bueltan Ainoa ezkerrez irikitzea jonda ezkertzierrakin eta txapa jontzaio. Ion gindako jokaldi ezen ez, guain arte denatea zaion bezala goingoan txapara joan zaio, baina ongi moztutako pilota izan da. 8 eta 19 Andrea sakea. Sakea 6 bazartuta, Jaso Iratik. Andrea atzeatu pelota hoi, Iratik luze atzea. Leirek Jaso.
iratik berriz moztu, jaso Andreak, irati airez ezkerrez, Andreak zabaletik moztu, jaso iratik eta atzea, Leirek, atzea, iratik arrotu, goiti bueltan berriz Leirek atzea, Andreak moztu bien arteak, jaso, Ainoak atzea, bizi Andreak, bueltatu indu, Leire, bin artea berrize, moztu indu hor, eta paretan txostinez. Askotan txostan bila ibiltzen da Andrea eta ongi maneiatzen duen jokaldie da, ez? Hortan joaten da, txostori bilatzea eta hor sartzea pilota. Eta berba, bikote urdinek buru hoi pixkoat altxatzen duen, ez? Burumak burrik usten diekantxan eta, ez da bukatu, partidu hogeita bira da, gaina, badaki ure bai, ez? Partidu irazte garrantzia daukela noski puntu hori lortzeko, baina baita ere aldi beren tantu kopuruk, ez? Galdutare komeni dalik eta tantu kopuru haundina egitea, eta, behintzat saiatu harko luke alaba hogeita bi arteko tarte hortan, alik eta tanto gehiena pilatzen. Andrea zabaldetik moztu, jaso Ainoak, berriz moztu txapa gainean Andreak, Ainoak berdin, Leire jaso eta utzi iratiri, zabalduz Andreak, eta hor berriz mozten geisten hasi da Ainoa eta gehiagik juntzaio. Gehiagik jetxi du eta behera juntzaio. Horre puzkat iristatu nire berriz ez, labain ikusten da daola eta horren nahiko lan badaukea pilotarik posture edo hankak behintzat ongi hartzen eta horrek eragina izan duen ikuste tantontan Ainoak azken pilotak da hortan ikuste hankak ez zeuzkela lurren behar bezala jarrita. Saki erderdia iratik gaina etorri zaio eta ezin du bueltatu. Uste baino geixo atea zaio pelota hoi. Eta urdinen 11. tantua. Nik uste gorrik ez duela arriskun ikusten momentu honetan partidu ez, aldea hundie delako 22ko bide hortan, baina egia da ere ikusita partiduntzear urdinek eman dituen erreztasunek, beraiek zalantzatxo hori eukiko duela, ez? Guain arte oso errez joan da partidu eta guain erreskadan tanto batzuk itea lortu du bikote urdinek, eta ez da hogaizki ez, guain bizkoat gelditu berriz elkarrekin hitzein eta azkeneko tantoik beste konfiantza batekin jokatzeko. Bizpairu tanto beharko lituzke ez, bikote urdine pixkoa partidun sartzen dien sentsazio hori eukitzeko eta pixkoat emozioare jartzeko partiduri. Andreak sakea bueltatu du iratik, Andrea atzea hartuta atzea, iratik atzea zabalduz, Andreak atzea etorreta bildu, Ainoak bizi, bilen artea txokoatuz, jaso Andreak, Ainoa zabaletik moztu, jaso Leirek, baztartuz, iratik jaso, Leirek atzea, baztartuta berriz jaso iratik, Andreak atzea, iratik, Leirek txokoa, eta hor bilen artien ez dira ondo entenditu eta azken honen Ainoa sartu da ezkerrez eta bera untzaio. Hobea zen atzelarintzat ez, azkenen horre atzetik iratik gainean ikuste eskatu diola eta atzetik aurrea haueki zeukela pilota hoi eramateko eta, azkenen gorriken ikuste aukera desente ematen guain bikote urdinei ez. Ikusita partiduen nola joan den onozkeo, beraien aukera baliatuta garaipen hori boltsikoan behar zuen eta guain, pixkoat
esango sufritzea, baina, bueno, itxiera hontan, pixkoat estutza tokatuko zaioa, ez? Irati, atzetik, motz gadiu zaio baino, jaso, Andrea. Atzeatu, erdia. Iratik, bixi atzea, Andreak, bueltatu, bastartuz, atzea Ainoak. Leirek, guztu, txopa gainean, dejada Ainoak txokoa, jaso, Andreak. Boleaz, Ainoak, jaso, Andreak. Zabaletik, Iratik, hanka galden dio, eta hor ja pelota eistea jundanen behera juntzaio, pelotoi. Hankak jarri ezin da guain momentu honetan Irati ikuste azkenengo tanto hauetan. Bai, alde egiten dion ikuste horrankak ez, beti posizio ongi duenen irristiken ikusi du Irati behin baino gehiotan. Eta bai, komenin ikuste zizipizkoat zapatillo ikustitza, baina lau pilotari etorko zaiokela ongi ez, hor aurren besteka ikusitulako irristeiken. Eta bueno, behintzet markadori beste itxura bat hartzen nahi zaie Urdineire. Eta bueno, Gorrilleire beste tentsio puntu bat behintzet jartzeko. Ba, eta jende creo aritzen da, emozio pixkoat nahi dula, eskatzen dula nahikotz. Joan delako guain arte partidue eta guain ikusten da ez, pixkoat urbiltzen nahi dien hontan giroa pixkoat berotzen nahi dela, eta, bueno, emoziorako hoxe ez, behintzat, tanto pare bat ingo balitue, hoxe jarriko zen gori partidue. Iretiri mozgo dizaio eta ezkerparetan gora juntzaio hor. Hortxe lehen bikote Urdine oso deseroso Leire batipat ikusi du bezala, hoe momentu honetan azkenengo tanto hauetan Irati ikuste dugu. Bai, alaxe da ez, partidutzear nahiko sendo ikusi du hor txegitea handi gabe, baina guain irriste indun hortan eta hankak ezin jarriz da bilen hortan, bai, nahiko deseroso azken tantotan. Andrea atzea eta moztu txokoa, jaso eta moztu berriz Ainoak, Leire jaso, bastarretik jaso eta zabaldu Iratik, Andreak bildu, dejada Ainoak txokoa, jaso Andreak, zabaletik, botigoleaz Ainoak, atzea Leirek. Zabaldu, Irati nahita, jaso eskubiz Leirek, ezkerrez Iratik erdia, moztuta Andreak jaso Iratik, Andreak bipareta, Ainoa hortze onda jaso, dejada berrize, Andreak atzea Iratik, Leirek atzea Ainoak dejada txokoa eta tanto oso ona bukaera. Lau pilotarik tanto hontan oso ondo moitu die eta tanto politia ikusi dugu. Bai, tanto politia ez, azkeneko hau. Eta ona oso ona Ainoak bukaera mota duen dejada hoi ez. Ikuste Ainoa bera ohartu dela, berak atea bartzula pixko bat ez. Azkenen partidu erreizte matien, hor Urdinek ustekabein pixkoat urbildu zaizkie eta bueno, momentu honen indako dejada eta konfiantza emango diona azken bitanto ikiteko edo iken saiatzeko bintzak. 34 Gorreien alde markadorea eta Ainoa sakea. Atzea jaso Leirek, Iratik atzea bastartuz, jaso Leirek, Iratik berriz arro atzea, barretatik atea Leirek, Iratik berriz atzea, Andrea atzetiken jaso, Iratik atzea, Andreak txokoa, Ainoak ezkerretik ezkerrea, jaso Leirek, Iratik moztu eta zabalea, jaso Andreak, Ainoak bipareta eta tanto eharra berrize Ainoan eskutik. Hor Andrea ja txokoa bidiantzekoan da ondo ikusi du bipareta inezkio mina hondi jaitea izegoela eta eta gaina hasieran ikusi du ez, bipareta hoi osko ateratzen dela zabalea
eta ikusita Ainoak jokaldi hori nola menderatzen du, harritzekoa da bakarra bota izan hauen arte, ez? Azkenen mine egiten hemen biparetakin, eta tantotan, arki lortu du tanto egitea. Bueno, eta 21 garrena Gorreientzako, azken sakia izangoa Ainoantzako, pasak ezen, hotxe, jendian animoak, eta azken sakia Ainoak, atzea jaso Leirek, Ainoak, atzea bizi, jaso Leirek, airez, zabaldoz Ainoak, Pinartega, Andreak, Iratik atzea, Leirek, atzea zabalduz, Iratik, Bildu, Andreak, Txokoa, Ainoa berriz buejada itea junda, eta hor txapara juntzaio. Horra bukatzea joan da ez, azkenen tanto bakarra falta, eta hor bukatzea joan da, baina hor, txapara ez. Goainen izan balitz tanto zen, Andrea Zabalea biden joan azelako, baina goain txapara joan zaio. Eta, markagailu ebintzat itxuratzea lortu du bikote urdinek, hasieran ematen zuen oso tanto gutxin da geldituko ziela, eta 21 eta 15 eta 21 barkatu atzetik joan arren, bintzat beste itxure batekin bigarren zatin, ez? Andrea, sakea, bastartuz, Iratik, ezin izin du jaso. Hilda, geldu zaio paretan Iratiri eta berraina indarrez dio eman aurreko frontisea jatzeko. Eta 16 garrena Urdinentzako, ja Gorreiek oso bertu dake ja garaipena, baino oandik pixka distutu lehike. Andrea, sakea, atzea erdi-erdia, Iratik, oso, Leirek, erdia, Iratik atzea bizi, Andreak, txapa gainien, Ainoa bueltatu, Andreak, jaso berrize, ezkertuz, Andreak, jaso, Iratik ezkerrez, atzea, Andreak, botiboleaz, Txokoa, Ainoak, txapa. Txokotik Txokoa ezkerrez jarri da horre, baino txapa juntzaio hause. Nik momentik txapa irutu zaitez, egia da oso azkarrindako jokaldi izan dela, ongi botatakoa gainet, berriz aurrekoa bezala ez, txapa gainen balitz kanto izango zena, baina kasu honetan txapara joan zaio. Hoxe, konfiantza ikustea, sartzea, aseran ondota zaizkona, hortxe, txapa hortan jontzaizkola batzuk. Ainoa o Andrea sakea, atzetik, Bildu, Iratik, Leirek, aurren justu, Pinartea, Ainoak, bueltatu Andreak, atzea, Ainoak, Leirek, jaso, Iratik, Lautik, arrotuz, atzea, Leirek, bueltatu, Iratik berriz, atzea, Leirek, txokoatuz, Laura, jaso Iratik, ezkerrez, Andreak, moztu, Ainoak, bai, atzea, eta hor, Pinartea enbazun, geldillo hor, nahiko enbazu indillo, eta, epaileak baleko mandu, eta tanto Gorreientzako, eta 22 garrena, garaipena, Ainoa eta Iratintzako, 22 eta 17 garreko markagailukin. Azkenean 17. Azkenen, nik uste ikusita partidu hasera nola joan den eta tartea hundi hartu duela, igual, 10 tantoko aldea bazola markagailun, bukaeran estutu aldi eman diola, ez? Azkenen nik uste bikote Gorriri asko kostatu zaiola partidu eistea, beraiek uste baino askoz gehiago, eta nik uste, bukaeran sustotxo hartuta bikote Gorriek. Eta oain gaurko protagonistan elkarrezketak
Aitu goiteu Laizter. Gorriek gaur izan du estrenua. Aurreneko puntue poltsikoan duzue, baina nik uste baino gehiago kosta zaizuela azkenen partidua istea. Ez dugu haitzen momentu honetan gaien ahotsiken. Hoi da, irati hasiera hau eman diozue, hori hasizate, baina hor erdialden, txakalalditxo bat izan duzue irristatzen zinetela eta pilotan ongi ezin jarriz eta gero bukaeran lanak ez partidu izteko. Hoi da, hasieran nahiko ongi hasia, bentaja hundi hartu dugu, baina, geho erdi paretik aurrea horra zigia faio batzuk, behaiek hobekio sartu de partidun, eta, hasierako bentaja horrei esker, nik uste tirazi deula. Zuentzat aurreneko puntu ezen, garrantzitsua da beti puntu hori lortzea eta irazten hastea, así que hemendik aurrea lan gehi eukiko zuen, baina behintzat poltsikoa puntu batekin. Bai, hori da, eskerrik asko. Bikote ikuste hasieran euki duzuen utxegite horien gatik joan zaizuela pixkoa partidue, bigarren zatin hobekio ibilizatela, baina hasieran pixkoat hotza hasizatela eta horratea duen tarte hori gero nahiko hankaz gora jar zaizuela partidue hori buelta mateko ez. Bai, hasieran ikustete faio asko ez daite, faia bindu eta erakorre asma bindabe guri tanto bastante indozkue. Eta gero erdialdian pixkat espabila binga, baina ja tanto asko zian, bastante zeuzken inda eta bukaeran ezin izan du lortu, baina behintzete guztua arrimau galako eta berrorrengoan zeitzen duen. Hoi da ez, Andrea, hasieran ezin izan duzue nahi bezala hasi, baina bigarren zati meitzat zuen maile ematea lortu duzue eta hor ikusi da ez, pelotean hainbesteko aldeik etzeola eta gertu zineuteala ez, baina egia da zulo hori istea zaila izan dela. Sí, al principio nos han llevado demasiada ventaja al principio y luego sí que hemos ido mejorando, ellas han fallado más, pero ya había una diferencia bastante grande y aunque lo hemos intentado, pues no hemos podido, pero hemos hecho mejor partido. Azkenen tanteoak ere garrantzia dauke, hau egin behar da eta aurrengoaz zorte gehiago dauke zuen. Sí, para la siguiente, eskerrik asko. Jana, pena izan da ez, azkenen emozio gehiago egin guk partidu dagokionez, egia da bukaeran partidu erditik aurrea pixkoat eukidula ez, eta nahiko tantonak eta peleoteatuk ikusi ditula, baina hasieran azkar hautsi dela partidue. Bai, nahiko hotz juntala zera hori ez, pena horrekin bikoteko gorreia oso ondo hasi da, baina urdinen behana eman gabe partidu erdi arte nahiko hotza eta hoxe. Gero pixkat sartu dien arte, partidua oso aurrea junta zen da, pronto jentzen giro honekin, pena. Hoi da ez, guk armailei beide aiga hemen ez, azkenen kriston jendetza dago, dena beteta dago, eta azkenen pena igual partiduk ez zula euki olako giro batek mezidun maili, baina hemen pilotarik hobek eta okerxegoak eukitzaitu eta gaurkoan hola xiatea da ez, honek ez dauketenik, 200 barru lehitzen izanen galako udara kaixagankeko beste jaialdi batekin, eta plazer baduzue, lehitzera bertara hurbildu edo bestela YouTube kanalen hortxe izanenga. Hoi da, atxaldeon. Atxaldeon arrosa.